Txorin eta Rock, ongi etorriak gurira, eta eguerdion, Vitali? Iturrieta. Aztegun ondo? Oso ondo. Bai? Perfecto. Bueno, gu ere ondo gode zuekin hor, eta ongi etorriak, hemen Miramon nausoko herriko jaietara, paia txapelketa daukagu guk, eta gaurkoan astelena izanik, guk, holako karabinero batzuk eta erabili nahi genituen, baina ez, barazki paia bat egingo dugu, eta hori ere paia da, eta oso goxua dago. Bai. Hola nitzein da gaina zara. Ez dakit Valentziarren batek paia ditzen batazu igual asarretu ingo da, baina ona dauela hori ziur. Eta gainera, holako paiera baten... Eurek esango lukutenen arroza barazkik. Arroza barazkik jarriko du. Hemen, ekarri ditut batzuk, baina zuen esku usten dut, eta gero, horre, ongoan ez eiten da, ez daukadan ez zerrein, ingo dut mango elurra. Mango elurra da, hor, Ego Ameriketan daiten dituzte edozein frutarekin, hartu, pusketatan moztu, izos gaian sartu, birrindu, koko esnearekin nik ingo dut, eta ero espeletako piper pixkat, piper mina. Baina ez da honekin zer. Ez da honekin, ez, hori da postre moduan, gero... Osa, gaur menu bat indozu, nik zarantza badaukat. Bota. Ez dakit arroza barazkiskin edo, barazkisak arrozakin ze barazkisak... Asko. Asko dauz, Pila bat. Erdia erabiliko dute, horren atal bakoitzaren erdia. Baina, kontatuko dizut nola ingo du. Oso ondo. Barazki guztia serra finetan moztu, eta behin horrela ditugunean, oliba txorrota on bat lapikoan jarri eta erregosten jarriko ditu. Jarraian, piperraltza, tomate birrindua gehitu, pixka bat erregozi, eta urarekin bustiko du. 5 minutu irakiten izan ondoren, azafre infusioa gehitu, eta gero arroza botako dugu. 18 minutu izango du egiten, eta bien bitartean, esan dagoa, mango elurrengo du horretako mangoa. Laukitxotan moztu, izostu, eta ero birrinduko dugu agave siroparekin, eta koko edari vegetalarekin, eta piperraltzarekin zerbitzan. Orduan, esan dakoa, gauza berria ekarri zuet, hau, legun ikusi nion sukaldari valentziar bati truko moduan. Honi deitzen dio berak azafre infusioa. Eta bera paella guztia hori iten die. Iten duena da, azafraia birrinduta eronik hemen aritxotan daukadan moduan, hartu eta ura gehitzen die 60 gradutan. Eta ez beroegi ez, bestela erre egiten da. Eta gero paella guztia hau botatzen die, hartu eta txorrota bat ura botatzen dienean, Eta ingo du bere egiten duten moduan, Arroza eta ez dugu erregoziko hemen, ez? Ura aurrena euki irakiten, eta hor gaina esaldi bat daukate, ura iristen denean hasta los tornillos, direla, hauek, gaina eske esa era hori nik entzun dut behin baino gaietan, ona iristen denean arroza dituko diogu. Orduan, nik esan dugu, nik barazki pila dauzkat, eta hauek, xarratan mosten hongo naiz, eta ero jarriko ditu. Eta, ziko garen lanian, pasako ez da zu infusioa holan... Bai, usaila dauka ikusgarria, Patri. Petxu. Gaur egun, egisa da paella bat itxeko, holan, funtsesko osagaia, bai izango zen, naiz eta barazkixena izan, otarraxekin edo aragixekin, bai izango zen arrozaz aparte, azafraia. Bai, ondo nahi badu egin, azafraia nahi eta nahi ez egon behar. Pasada bat, Eta egisa da, gaur egun ezagutzen dugula, hori, sukaldaritza munduan, Ona ekarri dut, Patri. Ona ekarri dut, eta ondo ordainduta, baina merezi du, Bai, igertzen da, hori, ekarri zinuna Asiatik, Tailandiatik ekarri zinuna. Arrek ez zuen izateko bai. Horrek ez nahi bestu zein gainera. Gainera, zelako usainona, ze gaur egun erabiltzen dugu, platerak eta aromatizatzeko, baina iraganian erabiltzen zen, perfume bezala. Bai? Bai, holan Egipton eta holan erabiltzen zen Kleopatrak, de hecho, botatzen zotzan, azafraia apurtxo bat, bere, bakitzu oso famatu zirela, bere esne bainuak. Bai. Eta horri azafraia botatzen zotzan, baina iraganian geixen bat, erabiltzen zen sendabelar bezala. Betxo. Hori ba, Patri, ziur, behiratu ezkeroen interneten sartu. Azafraiakin indako koloniak ero hori. Ziur badauzela, badaudela. Ziur badauzela, pila bat. Baina gauzia da, hori, bez, lehen, sendabelar bezala erabiltzen zen, afrodisiako bezala bebai, eta holan, aputxo bat lasaitzeko. Eta gero, industrializazioak eta aurrerapen zientifikoak aurrera indauen enean, hori, sendabelarrak ez dira inbeste erabiltzen, gehiago sendagaiak, beti zautze ditugunak, edo kimikoak, alegia. Eta hori, azafraia geratu da, sukaldian. Alatabe, onura batzuk baditxu, eta guk hemendik txorienetik azpimarratuko ditugu. Hau, ez dugu txorienetik esaten, hau esaten dau, Journal de Ethnofarmacology, aldizkariak. Beraz, erantzunkizunak, arei. Gu bakarrik, Erositako presioan, saltzen dizkigu. Hau da gure bibliografia guk esaten dutzuegu. Gero zuek sinistu nahi duzuen edo ez. Ze niri
apur bat, arraro itxen jat. Bai, Depresioan, ez dakit ze neurritan, ez? Ze aldizkari honek ez den dau, depresioan kontra itxen dauela, jarduten dauela. 2005an izabien ikerketa bat, bai. eta dauka sustantzia bat, honek, asafraiak, Bai. ditzen dela fluoxetina, eta fluoxetinak dauka gaitasun hori, depresioa arina izaten badozu, edo apurtxo bat fuertiagoa, antidepresibo bezala erabiltzen dela. Orduan, ez dakit ze neurritan, imaginatzen dut, honek horako kapsulatan edo pastillatan erabiliko dabela, kontzentrazioa haundixagoa izateko, ez dela holako, nolan guk erabiltzen dugu bezala. Ze esaten dago bai oso nadala antxietatian kontra jarduten dagoelako bai, lasaigarri gisa bai, beraz, onurak behintzat, baditxu. Gero, garesti xamarra bai bada, beraz, kontzentratuta saltzen badaue, ez dakit. A ber, hau landare baten aritxoak dira. Horiek atera inberdira, horrek jaso inberdira. Bere lana, badauk, hemen gainak ikusten dira aritxoak, ze ondo ikusten diran, hemen osoak daude, bai. Eta usaila, ikusgarria benetan hone daukela, nik azafraiak hainbat erabili ditut, orain guan esan nuen, venga, fro egin behar duzu, ez da gizu badaudela gauza batzuk esate oso, agian ez du, asenario baten. Agian ez du merezi gastatzia, ez da gizen bate asenario bateatik, dalako ez da gite nolakoa, esate bat, zestan nabaritzen nahin beste. Eta azafraiakin, segia presioetan nabaritzen da, probatu nahi nuen, eta, ostra, ondo ordaindua, baina normalean ondo ordaindua izaten dana, normalian zentzua izaten du, eta apur batek, hor, egizan, ari gutxi batzu besterik ez nioen bota, infusio horiteko, ja erabili dut, probatu dut, eta usaila eta dauka, izugarria benetan, Eta, kolorian nabarmen dau. Beste onura bat, itxen dela, honekin azafraiakin infusioan, zuk haurin duzun moduan, da, hilekuak eta aukitzen dozunean, mila aukitzen bozu, horrek sintomak leguntzeko, zaten da, bai, oso nadala. Beraz, betxo, emaztian dako, alaban dako, hor daukotzu zure informazioa lagunen baten dako, olakua, baina nik egitza da, azafraia etxian behintzat, aukitzen dutela bakarrik, gainera, paian dako. Bakarrik arrozan dako, nik ikusi ditut errezeteak, oiaskoa azafrai erara, edo beste errezeta batzutan, baina nik egitza dezen, ez daukat oitxurarik erabiltzen. Eta hemen, behin baino horietan, azpimarratu izan dugula, azafraia bakarrik ez da kolorea, hori danak identifikatzen du, kolorea, horren, koloratzei erabiliko dut, eta berdin da, ez da berdina. Zaporea ere, ematen dio, ikusgarri orduan, kolore horizkoa nahi baduzue, oso ondo, erabili kolortzaile, baina gainera, gehigarrian, zaporea nahi baduzue, erabili azafraia. Hori da. Ni hemen barazkia, pixkanak abelloa, piper berdea, piper rekorria, gero, alberginia botako du, xerra finetan dena hain naiz, tipulina indute, txiki-txiki, hemen, oin bai, Valentziarren bat egoten bada, horiek esaten dute, tipula paiari botatzea ez dala hona ze arrozaleak apurtu iten dituela eta ez da ekizer, hori nik entzun daukat, baina, nik tipula sartuko dut, ze gustatzen zait. Eta gustatzen batzu, betikoa, bakotza bere guztu inbar dut. Agabitz, asafraietik ni pasako naz, zuzenean mangora. Bakit gero erabili bezala, mangoa olako elurra iteko, hori ez doi arrozakin, gero postre moduan joango da. Baina, behitxu, asafraiek dauzka onura gure esan dezagun, osasun mentalerako edo, eta bestiak, honek, mangoak, dauka zer ikusia, gure odolan azukre maila, jeisteko eta doitzeko. Hori, frutakin normalean gertatu itzen da, baina frutan azalian da hori glukosa maila jeisteko gaitxasuna. Mangoaren azalak, Hori da. Eta horrekin bebai jendeak zeitxe ditu? Azafraiakin bezala, infusioak. Ez da jaten azala, egin ditu horrekin azalekin infusioak. Hori, zati txikitxotan eta zatitxu, eta gero infusionatu eta hori edan. Alatabe, azala manguana jangarrixa da. Ez da holan zagar baten bezala jaten zuzenian, eta gainera jaten bozu izan bida holako pieza bat organikoa edo ekologikoa, nahiko zikina omen da. Da marru bixena eta bezala, alik eta
nahiko zikina dela normalian. Bueno, garbitu, inbar da, Hori da. marrubiak egia da, lurran parean doazela, jentia jartzen du plastikoa eta azkenian, ez? Gero gainean lurrete, baina, bueno, nik beti oitxura, marrubiak beti uretatik erositakoak, zein etxekoak, uretatik pasatu egiten ditut. Garbitu eta listo. Eta mangoakin berdina pasatzen da, eta gero kosinatzerako garaian bai, janleikea zala. Jendeak itzen dagoena da, adibidez frigitu, eta olako mango azalakin txip batzukein, edo olako, bueno, patata frigituak izango bazien bezala, baina honekin, ez, mango azalakin. Eta gero ikusi dut beste erresta batzuk, izaten diela holan, apurtxo bat lehortuta, eta txokolatiakin. Holaxe, jendeak itzen ditu, laranja atalak txokolate gurtuak da. Mangoakin bai, ikusi izan ditut. Eta bai, azala, jaten dara, beraz, badauz erabilerak. Bai, a ber, hori da, guretzako igual kanpoko geratzen da moden, ero hemen behin baino gehiotan aipatu duna, ez? Patataren azal ez dago itxure jateko, baina jangarria bada, gordina ez, kozinatu inbar da, baina, bueno, ikasten guaz, pixkanak, nik enekien mangoaren azala jaten zan, ibi? Eta mangoan ezurra? Mangoaren ezurra jan baita ere, ero, baina lehortuta hautzea hain da, ero nola? Hori da, itxen dana da lehortu, gero hautzian bihurtu, eta hori ja, gurosun bezala, zure ez dakit irabiatu batera bota, edo uretan disolbatu. Zaporea baino gehiago, ez da zaporea daukalako, baizik eta interesgarria dalako nutrizionalki, oso antioxidatzailea, eta gero karbohidrato komplexua ditu, karbohidrato onak, eta 111 da gantza. Horren bai da gantza, gantza vegetala, aguakatiak eta daukien gantzan berdina. Beraz, pixua kontrolatzeko esaten da ona dela, eta putxo bat orekatzeko. Ez ibarko gara olako sakartzen pixanak. Niri geixa bemotu doztana da, nagixa. Ikusten dut azur bat eta... hori ez zibiltziarren olan lehortzen, gero ehotzen, eta... Aukera pixat, hau itxi pixat dolan, pixat gehiago, ez da kirola pixat detero gehiago, baina normalian hau iztea, iztea, zaintzea. Itxi sekula ez. Itxi ez da behar, zainduen behar dugu. Nik teoriak eta bakit, baina gero, gaina, askotan etxean, nahoenian pekatu egiten, nik badakit enabilela ondo egiten, baina horren beste disfrutatzen dut. Olakoak bai, biedi, hemen txorien esan izan dugu, janarixa ez dela bakarrek gozia asatzeko, ez? Edo gozia, ez dakit, gozia gorputzekua. Bai bakotzu gozia, burukoa ere, burukoa, harimakua, betetzen du. Eta horre bai, betetzen dutzu, ez da gauza bat bizitzeko bia dozuna, baizik eta Nio betetzen doa, Patri, faltaziz izperretxikoak eta erosein. Hau martxan jarriko dugu. Oso, no? Ez da bil. Ez que suak indoia. Elektrizidadia, hau botoiakin ez da bil. Ez. Hori ikusi dut egiten, egun betxika. Hau nola pizten da? A ber, piztu. Eta bil. Zuk hau ze, kanpinen eruten dozu? Hau ez, hau gutiri eskatu dut. Nik ere, olako katxarro batekin, tizera. Ez. Zu furgonetiak enda ibiltzen zaren, ez? Baina, honeko okupatu egiten du pila bat, neska. Basua, alde guztietatik, kendengo du, zua, oin hemen hiletxoak, behitu, gaur gauzatik ez dut, aurrena barrukoa piztu behar da. Kanpokoa baino lehenago. Txak! Beti ikastena, oitxura falta zer dan, Zentzua dauka. Bai, badauka. Bai, en naiz konturatu, erre hemen, ulan, txerriero, ez da, txerriboetan usai hori nabaritu duen arte, ez dute, en naiz horrekin geratu. Olio txorrota lagun bat, eta esan dakoa, barazki guztiak, hemen erreosten jarriko ditu. Eta, Valentzierrandako, bai, hau, arroza barazkisekin eta ez paella, baina eurak posik egongo ziren, ze badagolako, arau bat, esaten dauena, paella berez, esuakin joan bidala. Bai. Horan, vitroceramikan eta indukziotan da holan, paella... Ez da lon. Aukeran bereik esango dut hemen, sua. Hori txen bazu, hobeto. Bai. Hemen ez, bizitzan. Hemen aukera, kampuan. Aurten bakitzu, ustaian, bai. Ustaiago eta pikuan uste gauzten dela aurten, algortako paellak izango dira. Txapelketa, itxena. Andramariko, txapelketa festa edo, gonbidatuta zauz, zegor. Vale.
Zan beti bide ditugu bolondresak kosinatzeko, beraz. Jende asko aurkezten da? Han dau parte bat legala. Osea, txapelketa legala eta... Txapelketa legala da horteik plaza auki bezu, izena egon biozu. Eta gero dau beste parte bat, Bronx deitzen dana. Eta hor jaten gara gazte eta ez hain gazte, danok. Eta han, bakoitzak itxen dau paella bakarrik kuadriakoen dako. Ez da inora aurkezten. Gero da gehien bat, ez da, bestean jende asko aurkezten dalako, ez da, kupo bat daukate, berretamar gehien tapete egiten da, eta... Hori da. Baize, han diozu prestatzia, orduan bebai, toki bat da, eta... Toki bat biedozu, orduan, bakoitzak aukitzen dau bere karpatxua, bere sua, eta dana, beraz... Zuek itozu, kuadriako endako, eta egun hori baliatuz, Moskorren bat urbiltzen badabe bai, emongo zabolan arroz razio bat, horrek ingotza, asetu. Nik gustatzen ze txapelketa olako eta, aurkestea baino, gehiago ibiltzea gero, mairi behiratzen da, saltzeatzen da, gaina da, txeltzabiltzor, tramposa hori, behirat, ez da izan da, ez, ikusten, eta, zertan nahi zaten, zer egiten duen jendiak, eta... Baina, jendia ikusgarri da, zelako dekorazioa jartze dituzten. Hori ja da. Igual jartzen dabe, algortan danez, zean getxon, jartze dituzte igual, subisa, puente kolgantia. Hori itxen dabe, holan sotzekin, gero, otarrainska bat, holan eserita, itxasontzitxo bat, dekorazioak hor bada, bitxiak. Imaginazioa ikusgarria daukana, eta batzuk egiegizkoa dala esatozu, baina nahi dut esan, zentzua baldin badauka horrek, baina esatozu, bai, oso ondo, baina marru behatzu zeiten dute hemen, oso ondo bai, kolore gorria, berdea eta hori, baina pikillo piper bat erabili, ez, marru behatzu, baina ez geneukan ezer, takit. Bueno, hola zizan goi maiako sukaldaritza, zigor, ez? Bueno. Horrei buruz inbio berba da, lotzeko. Vale, oso ondo. Segi. Ni ja dan hemen erregosten, hoxe, 5 minutu ero, utziko du, eta gero bien bilarte jugun izena da, bitu. Oin, denbora daukadala. Bai? Hori bada, mangua hartuko dut, eta hemen, asko dago, ikusten da asko dagoela, eta gehiagi badao, hori ez, baina gero ura botako dut, eta gutxio geratuko da, eta ikusten dut asko dagoela, hartu, aterengo dut, erdia ero sobera ikusten duena, segero hemen, claro, 400 gramo, oso parregarria nola egiten duten, beraiek, izate dute danak olako budinak egiteko ontzi bat, metaleskoa, eta izate dute olako handia arrozakin, da 100 gramo kalkulatze dute, baina, 4 lagunentzako, 1, 2, 3, 4, eta usoentzako. Bai, beti botatzen dute, bat erdi batero, eta usoentzako, oioentzako, txoriendako, holan, beti botatzen dute, pixkat gehiago, esaten, hau... Beti komeni. Bai, komeni. Kendu inbiko zula, lehen ez adozu, hasta los tornillos, ez? Ura. Baina, ura be... Bai, ura gora ino, eta murrizten danean, torloioetara heltzen danean, orduan bota behar da rosa. Ontxe, ura lan, txupito bat botatzen dozu be, segitxuan helduko dela. Eta pasatua, Pasatua, labana nire aldean. Exageratua, datu hau kontako zutena. Goi maiako sukaldaritzak, estatu maian, hartzen dau, bakitzu zelako fakturazioa? Urtean? 1.600 milioi euro. Urtean. Estatu maian. Hori da, ostalalitza baino gehiago, moda baino gehiago, kosmetika baino gehiago, eta lurrunen negozio baino gehiago. Baina hori zen jatetxe... Goi maiako jatetxeak, Michelin izarretako jatetxeak, eta hau, The World 50 Best Restaurants zerrenda horretako... Bai, munduko 50 onenen zerrenda, horrek. Bai, horrek mugitzen dauen diru dana, edo dirua sortzen dauena. Gure negozioan nola da, hori dirua jarri behar zendula eta hori... Esan dutzun nik, negozio ona zala... Baina, bai, ona bada, zu jartzen baduzu. Nik esan dizu, ni agian, baina jarriko zuzu, zu soziokapitalista, lananik ingot. Zukero etorri bat zakarratila batekin, pala bat, ez da dirurik, sartu eta diru atxea ematen. Ez da dirurik nik, inbertitzeko eta ez zer. Baina, estatu maian, 1.600 milioi eta horrek, Euskal Herri izan bebai, eragin pila da dauka, zenun dauz jatetxarik onenak? Barcelona. Euskal Herri xan, zigor. Estatukoak, hemengoak hemen. Hementxe baditxugu oso onak, ez? Badukagu Mugariz, Euskal Etxebarri, Elkano, eta beste hainbeste.
Orduan, horretan, Bai? zehaztu dituzte 4 bezero mota. Jatetxe horreitara da joaten dien bezeruen artean. Egin dituzte olako ikerketa bat. Bai? Bat izango zen jakituna. Hau da, frantzesez, konazego. Ui. Horrek dauka produktuarekiko ezagutza, bauka, arreta bat prestatu dau, lana iken dau, eta, apreziatzen ditu olako lanak eta. Eta apreziatzen dauenez, gustatzen gako, arreta horlan personalizatua, normalian dirua dauka, eta bakizu ze bezero mota. Mundu hortakoa ohitura daukala, olako tokitara jutea. Hori da. Aberatxa, alegia. Bueno, a ver. Egunero danok ez dago aukera 300 euroko menua jateko. Ez egunero, ez astero, ez... Aberatxa esa parte da, norbaitek ezagutzen dagoela gastronomia mundua. Alde batetik, ekonomikoki ondo mar da, baina batez ere, ero daukan, ero agian, daukan dirua hortarako inbertitzen duela. Ez baina hori ez da multzorretan. Multzorretan da, aberatxa eta gustatzen jakona eta gainera ezagutzen dauena. Bale, oso ondo. Zekero, dauz beste batzuk, agerikoa dienak, ezagutzen, dirua badaukiela hor gastatzeko, baina gero, ez daukiela jakituria askorik. Bakarrik gustatzen dakiela joan, postureo apurtxo bat itxeko. Hau da, gero lagunei esateko, ni hor, egon nintzen, ni hor, 14 aldiz egonaz, ni hor, ez dakiz hor egon da, nau. Da ze jan zinun edo, da ze esan zotzun, jatetxeak ze ardo aukeratu zinun, eta ez ebez. Ez da biela ez zaporiak gogoratzen, ez ebez. Da bakarri, desastre. Egoti harren, ez? Esperientzia hori itxi harren. Baina geixau, disfrutatzen dagoela geixau. Esateakin horre gondala. Hori da, jatiakin baina. Segundo, Patri. Erdian, piperrautza, eta hau, erre baino lehenago, tomatea da. Tomatea dela, tomatea birrinduta, hartu du, tomatea birrindu indugu, hemen pixkako sinatu, eta gero, ura botako dut. 400 gramorako gutxi gora bera, ikusi ze zabala da, hemen lurrunketa asko gongo da, 2 litro ero gutxinez botako izkiogu, Kontutan izan da, gero honek egozin bar duela hemen, eta lurruntzen egongo dela, arroza bota baino lehenago. Oso, no? Gero bestia izango zen, esperientzia bila dabilena. Hau da, beti jatetxe desberdinetara gustetan jakona juetia, bere dirudana aurreztu itxen dagoela, ez da aberatxa bez, baina, aurreztu itxen dago igual urte osoan ziar, eta hor gustatzen dako, dirua inbertitzea, ez? Badauz, hau jendea gustatzen dakoela, bidaiatzea, beste pertsona batzui, hori furgonetiak inda ibiltzea, esan duguna, bizikletan ibiltzea, da bakoitzak, dauzka bere hobiak, eta honeik, gastatzen da, euren dirua, hortan. Jatetxietan, edo goi mailako jatetxietan. Hori hori ez da gauza bat, beti jende diruduna doiana, baizik eta, zure lankidiak, hori ikusi zeikela, azkenean, hor jartzen dago lehentasuna. Eta, gero, bestia izango zen txangolaria. Txangolaria, bale. Eta txangolaria da, beti, bere oporrak, bere oporren ardatza, izaten diela, horre jatetxiak. Mugitzen da tokietara, non nahi eta nahi ez horlako jatetxeen bat egon behar da, eta hor, opor guztietan zer, 3-4 jatetxe horlakoetara, edo batera, baina adibidez ez dagoela esaten, behitu, imaginau, Parixera noia, eta, edo, behitu, Kopenhagen egon nintzen nioen dela aste batzuk. Behitu, Kopenhagera noia, eta Kopenhagen nahuenez, Noma jatetxera joango naz. Ez, honek ez den daue, Noma jatetxera noia. Eta, nahuenez, Kopenhagero pixkat ezautu. Bisitatuko. Hori da, txangolariak. Eta holako asko, Euskal Herrixan baditxugu. Lehenengo hartzen da biela, honako jatetxe honetako erreserbak. Eta gero, aprobetxatzen daue, gure herrixak eta bizitatzeko. Nik guri taxi gidari bate esan zigun. Daukala jendi etorri dana. Ostiralean, Martinenera. Larun batean, Arzak, Kuiza, Baskaria, Afaria, Subijana, eta gero igandean etxe barri olako batea. Hor, ez dituzu apreziatu. Nik uste dut hori niretzako gehiagizkoa da. Dirua izan ezkero nahi du, bakoitza egiten du nahi duena, baina lehenko eta behin bukatzen duzu, egon zara 4-5 ordu bakoitzia, eta gero Baskaldu hemen Martinetik 4-5 ordu gotetik, eta segi Subijana Arzakenea, eta beste 4-5 ordu jaten, ez? Eta ez dakizu, ze zaporeak eta ez dakizu zer dako zuen. Igual ez tozu hainbeste apreziatzen edo gozebarik, zauz, baina egisa da, esaten da biela,
Jo, enase, astebururo bueltako orduan. Ba, bueno, bat aukeratzearen, nahi xau daue, leku geixetara joatia. Zuk bizi izan dozu goi mailako sukaldaritza, gaina lehengo pertsona nor sukaldatzen edo kosinatzen egon zarelako. Bai. Baina bestela holan, kontsumitza dituzu goi mailako jatetxeak, Bai, lagunen artean, familixakin, o lagunekin... zu ze bezero mota izango zinen? Ni noiz behinka juten nahi zen horietako. Azkenean ni beraiek Aberatxa? Jatetxe hori baino hobeagoan. Aberatxa, aurrezten da bena? Esan, ez. Txangolaria? Ez, hola, sorpresa noizian behin, kuadriako ekin badukagu itxura, baina bestela bikotearekin, holako emtara noizian behin, gustatzen zaikutea. Bilok, lortzen duene, azkenean hor, bakizue, ja, umeak eta nun utzita, holako batera, joan, ez da, batzutan, aste bitartean bikoteak lanean jai eskatu aldu. Eta baina gero, lauterritako umeak jaso behar ditugu, holako jatetxe batetik lauterritako esateatzen. Normalean. Bueno, orduan logistika lotuak lortzen ditugunean, albidetzen dutzunean, hor gustatzen atzu. Bueno, hemen, ur hotza bota diodanez, honekoin, irakinin behar du. 5 minutu, irakiten hasten danean, izango dana da, botako du arroza, eta gero hemen utziko du, hori, zu bizian lehenko 8 minutuak, gero jitxingo du, eta beste 8 minutu, zuertainean, ero, bajuan. Eta gero indezakeguna da, bueno, mangoa laukitxotan, eta arroza iten den bitartean, agian, dastatu hau lehenengo, mango isoskia, eta gero hau, jeisteko, gaur gozariak eta gero, ze honek ez dauka ezer, bakizue, mangoa dauka olako ezur luze bat, eta izango da, laukitxotan mostea, eta gero isosgaioan sartu, eta isostuta behar dugu. Lehen, olako jatetxietan eta aragisa, eskontzatan eta izaten zan, ez, tipikoena, aragixan eta arrainen artean olako sorbete bat. Ero, lehengoak eta bigarrenan artean, olako zerbait jeisteko ondo etortzen da. Betxu, guk hori, gozaldu dugu, gero hori hartuko dugu, eta jarraian arroza. Kombinazio perfecto. Aproposa. Bueno, hemen gure paella bor-bor arroza bota diogu danean zehar, gatz puntuan jarri du, eta ikusi zuen lehen ere bota dio dela azafraia. Eta hemen daukat, telebistaren magiari esker, gure mangoa isostuta. Eta honi, gozagarri moduan egizan, mangoa niko gozoa zegoen, baina, agave sirop pixka botako diogu, txorrota on bat, eta koko edari vegetala. Eta oin hau, birritzen junga. Mangoarekin ero, bananarekin ero egiten bozue, oso goxua eratzen da, Eta oin? Bai, testuria lortuko da ona, ez? Espero dugu. Bueno, oin hemen, salat apur bat. Pazientzia, bai, biako dugu. Pixkanaka, Zango du katxarro gaixunek, zeatik tokatu zain niri tipo hau, horrelako basurdea niri hemen egurra ematen. Bueno, Patri, igual, utxiko du pixkat hau egiten. Ointxe gatez, txain, Ostra, ematen du ni, egon eixel ematen du ni, holan, dai, eskuz, lortu dut. Testuria ona, Kostatu zait. Eta hau dela, izoski, naturala. Ez dauka, hori, agave siropo pixka bota dugu, eta ezer gutxi gehiago. Oso ona. Bai. Hau, txak, horrela baina itxon, falta da, ikutu berezia, Patre. Pipermina. Pipermina. Eta hau, dauka, munduko txapelduna izan dan, izoskietan, Donadoni, Fernandok, Getarian, dauka bere sorbeteo ezagunena da, mango eta espeleta piper mangoa. Eta ideia, horti pixkate berak entzuna zeukan, piperminakin atatze zutelaan, eta ez da izer, eta esan zuen bitu. Hori probatu behar dut, probatu zuen, nik zarra, eta asko gustatu zen, eta ikusten duzu etxean, antzeko aitea berdina, ez da noski. Osa, pikantianik geixo biko nagoen, baina... Bai. Ez dut digarri. Zuri, bai, zuri bota bat zaizu kilokak, haizu, Bueno, gu... Gero hartzen da, bai, maha. Bai. Zenbat botatzezu? Bueno, ez errez, honi beste 6 minutu, eta bueltan gatoz. Bueno, txura, ezin hobea.
Oso na, usaina, aroma, koloria... Sokarrat ez diot utzi, naiz arriesgatu, esan du, zer, ingo dio sokarrata, ez diot ingo, nik uste dut, horrela, hor pixkat itxatzi da. Zako menua, Hasi gara, mango izoski batekin, eta orain, barazki paella bat, zuentzako eta guretzako. Ona, etorri barko zu, Patri? Azkenean, horren beste, barazkia badauzka. Bai, arroza bai badauka. Baina badauka, Bai. Uste dut, neurtu, ondo neurtu, bueno, ondo. Oso bero ongo da, ni hemen disimulatzen nahi naiz. Oso goxua. Eta nik bakitzu lan, ikusi dut zuten ez arroz kontutan, nik bai arroz kontuekin jarraitxu. Oda nik ingot arroza barazkixakin, baina beste modu batera. Geratu zaitxez eta ikusiko zuen. Ego. Bueno, esan dut, arroza barazkixekin bebai, baina apurtxo bat desberdin zegu Asia aldera engo jo, Valentzia aldera biharrian. Bai. Eta, bueno, barazkixak apur bat soberan nitxunak, hau da, soberakinak. Vale. Gero, soja saltxa, sesamolioak, kakao oso batzuk, lima, pikantia beti. Eta hau nola batuko zu? Ontsi kontokotzut. Aukeratutako barazkixak txiki-txiki egingo ditugu eta erregozi. Gero saltza batin, agave siropa, soja saltza, sesamolioa eta piperminakin. Arroza eta kakauetiak botakotzau barazkixei, saltza gaitu, apurtxo bat frijitxu eta tipuleta eta limakin zerbitzatu. Beraz, gutxik zikin juko gaur. Vale. Sartakin bakarrik, hau, guok antzerakoa aukitzen bozue, hobe, baina edo zeinekin be. Bai. Ondo. Eta lehen aipatu duzuna, Valentziar zuaren paella zutan ninbar dela. Guoka beste horren beste, Guokak egia da, zu bizian egiteko sartagin bada, baina ere izaten badugu zua, aukeran zua hobeto da. Ze indukzioak erdian ematen dira, baina inguruan ematea ere komeni da, eta hori zukaldariako asketa esateko, patata tortilla egiteko garaian, zua bezalakorik ez dago. Ze indukzioak espiti beratzen du, eta hor patata tortilla egiten iskinetatik eta hor bero pixkat izateak komenigarria da. Hobeto. Hementxe hori, soberakinak nauzkan, eta brokolia, azenario da porrua jarri ditut, baina, haugitzen bozu... Eskura daukaguna, padre? Bai, hori da, perretxikoak, piperrak, kuiatxoa, edo ze gauza. Bueno, nik gaur egungo paradoxa baten inguruan hitz egitera nator, ze gaur egun, inoz baino teorian gehiago daki, gastronomiaren inguruan jendeak, eta inoz baino gehiago idazten dat hori, baina kozinatu inok ez du egiten. Bai, eduki pila bat kontsumitzen die, hau da, jendeak irakurritzen dau pila bat, Instagramen txorien ikusten da bebe bai. Zenbat lagun, familiar, kuadrillako dauzkagu, adituak direna, gastronomian, ardotan, futbolean, eta orokorrian danean, beti, familiero etxe guztietan dago, horrelako aditu bat, ez? Eta nik gaur etornez, hori pixkat, eta hori bai, kozinatu inoz baino gutxiago kozinatzen da. Hori bai, danak dakite. Danak dakite, zuk esan duzu horrek. Hori da, ematen dago, emoten dut zola olako botere bereziren bat ikustiak. Ez ikusitxe oso da segitxuan. Lehenko hastean onginen hitz egiten, sukaldarien jatekoak eta zer ezitzaizkin gustatzen eta hor dago, gero, Martin Berazategi, ez da zer ezain gustatzen baizik eta foodien kontra pixkat batzutan desente botatzen duela, eta arrazoiakin hor dago jende bat, hitz egiten duela oso errez, olako jatetxei inguruen, eta ez dakit nik, batzuk izango egongo da, jende nik ez dut esaten ez, esperientzia ez daukana, eta prestatu dienak, eta asko muitu dienak, eta toki askotan egon dienak, asko irakurri dutenak, kozinatu indutenak, eta baina beste batzuk, oso errez hitz egiten dute, idazten dute, sare sozialetan, toki buruz, eta ez da, hori inoiz aipatu izan dute. Igual, Martin kritika hori zabien da... Orokorrian esaten da. Orokorrian esaten da, hemen itxein, nola hartzaken hori egon zen bideo bat intzala birala, tipo bat, olako ajuntzala hartzakenera, eta gozeakin atera zalata, nik inor, ez autolako toki batetik, gozeakin atera dana, eta
nik gehien natorrez atera kontuz izan behar dela, idazten duenero, kritika txarrak egiten ditugunean toki baten inguruan, jakin da, bueno, oso txarto benetan ez badigute eman, langabe utzi aldozula jende pila bat. Bai. Eta ez dakit nik, inone, janariarekin ere jolastu aldan horrela, ez? Nik pentsatzen da dela, espektatiben eta, gestioa, ez? Batzuk igual jartzen dabe, espektatiba oso altu, eta gero gara joen da, igual ez dakit decepzio bat edo eramango da bien, o... Baina eta hortan aditu bat bazara, agian, baina beste atzu, ez dakit, hitz egiten dute oso errez, eta ez dakit, kontu zibili barra, agian, jarritzaile pilo bat dauzka ero, eta mina inaldiotela toki bati, agian, gehiagin jakin gabe. Hori da. Hementxe, hau estixa da, estixa edo agabe siropa, soja saltza, pipermin apurtxo bat edo saltza pikantia, eta sesamo olioa. Hau da, gero, gainetik botakotzagun... Gazi gozoa, ero zerbait, ez? Platera hau soberakinekin danez, barazkixak. Bueno, soberakinek edo, bueno. Etxean horre zeudena bueltaka, ez? Arroz egosixabe bai, bueno, izaten da, ez? Bai, guk etxean arroza egiten dugunean, desente egiten dugu, eta bi egun segidan ez dugu jaten, gure txikigatik izango zen bi egun segidan jango genuke. Baina, aldatzearen. Hau, ez, asko gustatzen. Nik eiten badut arroza batzutan, hartzen dut, eta etxean kalkulo egiten, 400 gramo. 400 gramo ez ditu jatezen, 400 gramo benetan desente da, jakinda gero bigarren plater bat badaola. Hori bai, baina, bueno, osagaioan nagusixo izaten bada? Bai, bakarrik jateko, eta gureagatik, baina moztu inbar digu, guazik gara puntu baten, jaten dute, mutila, zu ez ezarien. Bueno, azteko adinen da usta. Ja, bai, azteko gorantza. Hori da. Pixkat aldamen ez darantzabe, hasita daude, eta orduan, danetik jaten dugu zorioner, baina nagusiai filtro esan bezala, Niko, ez, bi platerka nekoa die, gehiago ez. Utzi hori niranka da, ezin koska gehiago, utzi, ez, hori ez jan, hori ez. Ez jatun honak atalagatu. Baina jatun honak, baina hori, beti, neurria, beti izaten duen, neurria, kalkulatu eta ekiri ematen badiozu, janda, nilendo, ez dauka. Bueno, abitxu, holan, ideia bat, arroz hori 400 gramo horreitako baten bat sobran badukatzu, ze ikusten duzu zelako errex, zakau esatzu bota otzatu entxe holan testura kurruskaritxa bebai aukitzeko, eta arroza prest. Oso, no? Zerbitzatzea besterik ez dago, ez? Bai, eta nik zerbitzatuko dut? Lima gero botatzen gainetik gero? Bukaeran bota behar dizu eroin? Hola, zerbitzatzen da, lima zati txikitxo batekin, holaxe, eta, hau bai... Plater sakona, zapala, biteli... Nahi dozuna. Hau, urdin hori. Nahi dozuna, urdin hori. Zein da urdina? Bueno, berdia, urdina... Urdina! Argi geratu da, itxasoa bezain urdina dela, zerua gure Euskal Herriko zerua bezala. Bueno, bai, zerua igual olako kolorea da. Zuk ez ditzuzu koloriak ezagutzen da? Ni basikoak bai. Hau da, gorria, berdea, marroia, beltza, horia, urdina, bai. Ez da bai da gizon honekin, ez zauela beix koloria ezagutzen. Ez que beix, zer da? Krema, hori, baina ez que, karo, tarteko, nundi daugertu horitik. Beix. Hau ze kolore izango zen noin bertan. Hau laranja, berdea eta urdina platera. Baina orokorrea irazten duena laranja. Bai, ez? Nik pentsatu da baiet. Beturrazioa dan, atalako dugu. Txikitsua, barazkixak, arroza, saltza berezixa indogula, soja saltza, pikantia eta sesamoakin, eta ontxe. Hementxe. Tipul eta apurtxo bat, edo tipulina. Gainetik, eta lima. Oso, no? Eta da, arroz frijitua barazkixekin. Beraz, hementxe arroza barazkixekin, hementxe arroza barazkixekin be. Eta dio pixat. Bai, bai oso. Hemen, tipuletatxo, ez bakuzue, ni lehen tipuletan berdea atzeko atela hori ere, txiki moztuta, fresko juten da, eta erabiltzen da, lehen oin soberak eta esan ditu soberakinak,
Ba, oiek erabili, zenari hona salaketa frigituta kurruskari geratzen dira, oso goxuak. Kipulan, kanpokaldia baita. Kakao esena, Kakao esak. Nahi dugu kakao esak, brokolixak bebain, nire asko gustatzen gaze, brokolixak dauka testuria. Hemen, lehen, Ze fototzen zu? manguakin ze gehatuza, pikante faltan, gehatuza gabe ez da, Gehiago. Gurosu gehiago? Ez, lozen, nik emina bagot. Broma zan? Bai, mesedez. Ironiak ezainen. Bueno, ez dut harrapatu. Martitzen nian gauz, bixar. Pikantia saiatuko naziz botatzen, baina ez dut ziurtatzen. Eskerrik asko. Bihar, errezeta pare bat, eta ontopi. Agur. Izan,